Gaur situazio desberdinetan bizi diren ondarrutar batzuei elkarrizketa egin diegu. Kaixo, gaur Ondarro Batxeiko Intza ikaslearekin gaude eta orain 3 galdera egingo dizkiogu. Beste herrialde baterako joango bazinake, zer botatuko zenuke faltan Euskal Herritik? Ohiturak, lagunak, familixi, jateku eta batez be euskeri botako nean falta. Eta zer egingo zenuke hizkuntza ezazteko? Etxin beti euskeraz, neure lagunakin de amengoxikin berban gone ban eta euskeraz gone ban, eta bertan gone ban lagunakin be euskeraz erakusten bat. Eta sare sozialak eta telebista ze hizkuntzatan ikusiko zenuke? Euskeraz jalaik euskeri bultzatzen dut gexa, eta hoxe. Eskerrik asko, agur. Euskal Herritik zer botatzen duzu gehien faltan? Gehien botatzen dena faltan esan gura, familixiaz eta eduti, eta lagunak imajatik alea, eta jasak, eta plase, eta olako gauzak, eta kulturi euskaldunen. Nola mantetzen duzu euskara zure egunerokoan? Etxin etxen dut, eta mobiletik etxen dut, lagunak ingerba, eta telebista eta ikusten dut, eta inguro bat. Zaila zaizu euskara mantentzea beste herrialde batean? Bizkat, bai, ez da inatxe, baina askoz gehiatzen dut inglez eta erderi, orduan bai bizkat komplikaua. Norbaitekin egiten duzu euskarazan? Bai, familixiaz, eta juten da nusik behin euskaletxea, euskaldunak egiten. Nabaritzen duzu euskara azten daukazula? Bai, baina ez da problema dixe, ezke barai ez gaztaraztuko, ez da izan atuke hona euskera zuten beruan, nire ama hizkuntzire, eta Nolako esperientzia izan da euskera ikastea? Ez da izan erreza, baina ja ikasi dut. Zenba denboratan ikasi zenuen? Ez na seguro, baina pentsan du postile. Zer sentitu zenuen euskera entzun zenuen lehen aldian? Ez neban isi ulertzen eta galduta zentuten itxan. Zure ama hizkuntza faltan botatzen duzu, eta tradizioak? Nena bai, baina no txutena.